badira ekuazioak ezezaguna izendatzailean dutenak. Kasu horietan, izendatzailea ezabatu beharko dugu. Horretarako, zatiki algebraiko guztien izendatzaile komuna kalkulatuko dugu. Ebatzi ondoren, lortutako soluzioak egiaztatu beharko ditugu. Faltsuak diren ala ez, jakiteko. Egin dezagun honako adibide hau. Ekuazio honetan, izendatzaileetan, ezezagunak agertzen dira. Beraz, izendatzaile komuna kalkulatuko dugu. Horretarako, izendatzaileak faktorizatuko ditugu. Lehenengo zatiki algebraikoan, biderkagai komuna ateraz, isa bider isa kenbi idatziko dugu. Bigarren zatiki algebraikoaren izendatzailea faktorizatuta dago isa. Eta bigarren atalean, bi zati bat idatz dezakegu. Ondoren, desberdinak diren faktoreak aukeratuko ditugu. Kasu honetan, isa, bider, isa, kenbi. Izendatzaile komuna idatziko dugu bai lehenengo eta bigarren atalean ere. Kalkula ditzagun orain zenbakitzaileak. Hemengo hau, zati hau, bat bider isa gehi bat, isa gehi bat. Gehi. Hemengo hau, zati isa, isaken bi. Bider, isaken bat. Isaken bi, bider, isaken bat. Eta azkenik, bigarren atalean, hemengo hau, zati bat, hau gelditzen zaigu, bider bi. Beraz, bi, bider, isaken bi. Momentu honetan, bi izendatzaileak ezabatu ditzakegu. Eta zenbakitzaileekin geratuko gara. Egin ditzagun kontuak bi ataletan. Isa gehi bat, gehi isa bider isa, isa karratu. Isa bider minus bat, minus isa. Minus bi bider isa, minus bi isa. Eta minus bi bider minus bat, gehi bi. Berdin, bi isa bider isa, bi isa karratu. Bi isa bider minus bi, minus lau isa. Orain, bi adierazpen hauek laburtuko ditugu. Isa karratu, isa ken isa 0, ken bi isa, bat gehi bi, iru, gehi iru. Berdin, bi isa karratu, ken lau isa. Gai guztiak lehenengo atalera pasatuko ditut. Beraz, isa karratu, ken bi isa karratu, minus isa karratu. Minus bi isa, hau, lehenengo atalera pasatuz, gehi lau isa, beraz, gehi bi isa, gehi iru. Berdin, 0. Orain, bigarren mailako ekuazio hau ebatziko dugu. Ebazteko A koefizientearen zeinua aldatzea komeni zaigu. Beraz, koefiziente guztien zeinuak aldatuko ditugu. Horrela utz dezakegu, baina erosoagoa izango da zeinua aldatzea. Beraz, isa karratu, ken bi isa, ken iru berdin 0, bigarren mailako ekuazio bazteko, isa berdin minus b, bi plus minus, b karratu, lau, minus lau bider bat, bider minus iru, gehi amabi, zati bia, zati bi. Berdin, bi plus minus, lau gehi amabi amasei, errokarratua lau, zati bi. Bi emaitza aterako zaizkigu. Alde batetik, isa azpi bat, bi gehi lau, 6 zati bi iru, eta bestetik, bi ken lau minus bi zati bi minus bat. Hasieran esan bezala, bi soluzio hauek faltsuak diren ala ez, egiaztatu beharko dugu. Horretarako, hiru hasierako ekuazioan ordezkatuko dugu. Eta berdintza betetzen baldin bada, baliagarri izango da.
minus bat ere lehenengo ekuazioan ordezkatuko dugu. Eta berdintza betetzen bada, onartu egingo dugu. Kasu honetan, ekuazio honek, isa berdin hiru eta isa berdin minus bat soluzioak ditu. Orain zuen kontura, honako ekuazio hau ebastea.